Nikola somatzen dut. Eta badakit lankidiek esan da, nolako errez egiten dan lankidetza hori egunero aurrera eramatea, nolako harreman fluidoa dagoen, bilatu dezu, ematen dizuet, ekartzen dizuet, sortu lizke zera, baina oso gertutasuna handitzik egindako harreman bada. Gu gure kasuan, abe osalduen euskalduntza alfabetatzean eta gu lankidetzan egin dugu zainbat kontu, osa oin eta lehen ere, Baina lankidetza horiek nolabait ziren behar bada sektorialak, osea, kasu honetan euskaltegiak eta administrazioa. Lankidetza berri batzu zabaltzen ari dira beste arlo batzuetan. Eta uste honik gainera indarra hortze jarri behar dela. Euskararen normalizazioa transversala izan behar da, ez da nahikoa egitea euskaltegiekin eta beste batzuekin, ez? Osea, hor sartuta dau, edabideekin lortutako akordioa, ekimenekin, eta osea, nik bai ikusten dut, transversalizazio hori gauzatzen ari dela. Ni neuk pauso gehiago emango nuke oraindik. Baina, bueno, azken finean, hemen eske behartuta gaude elkarrekin lan egite. Eta hori, ba, ez da nik egiten ditu legeak, eta zu bete egiten duzu, eroni proposa ez, osea, hasiera eta bukaerara joan behar gara elkarrekin. Nik uste dut berba oso eta danok ulertu genuen oso ondo Maialen Lujanbioren hitzak. Osea, ero hemen sistema eragilean egiten dugu klika, ero bestela ibiliko gara apurka nahiko astiro euskararen normalizazioan eta horretan, baina azken finean hortze da, osea, guztion artean eta elkarlanean bakoitza beretik, ba bueno, norbanakoak egin eta berriro dinote Maialenen berban ideiak egin da. Eragileok eragin eta administrazioak egin arazi, baina hasiera eta bukaera, osea, guztion artean.